genuke, eta indarkeria datuak ere adi eta zehatz xetu nahi genituzke, eta galdera baten arabera, ez? Konfinamendu honek emakume eta gizonen arteko desberdintasunak areagotu ote dituen, ala ez, jakin nahi dugu Ruben Abalekin. Iban, esango dugu pandemia garaiak eta itxialdiak ez duela indarkeria matxista eten, eta are gehiago, hainbat kasutan biktimen egoera, hainbat emakumen egoera latza areagotu eginen duela. Datuei erreparatuta esango dugu itxialdiaren 3 hilabeteetan, deiak telefono batera, laguntza telefonora egiten diren deiak haunditu eginen direla, 3 hilabeteetan, eta era berean itxialdian zehar salaketa kopurua ere 18% jaitsi dira. Hausnarketarako moduko datuak dira, Iban. Hausnarketarako datuak bai, eta Izaskun Landaidarekin, emakunderen zuzendariarekin sakondu nahiko genuke itxialdi honek ekarri dizkigun hainbat datu eta zenbakitan. Izaskun Landaida, egunon? Egunon. Nor galdu du itxialdiarekin? Esan genezake genero arrakala hori eta desberdintasun hori areagotu egin dela itxialdiarekin? Bueno, nik esango nuke inoiz bizi izan ez dugun egoera baten aurrean egon garela, eta agerian geratu direla aurreko egoeran ja nabarmen ziren egoera batzuk. Adibidez, aipatu duzuen emakumeen kontrako indarkeria aurreko egoeran ematen zen egiturazko arazo bat zen, zaintza lanetan ere aurreko egoeran emakumeak gehien bat arduratzen ziren, eta orain itxialdian agerian geratu da eurek direla gehien bat zaintza lanetaz arduratzen direnak. Beraz, ikusgarriago geratu da hainbat arlotan dauden desberdintasunak, ez da? Egiturazko arazo horietara etorrita eta horietan sakonduz, esan dugu indarkeria matxistagatik salaketak jaitsi egin direla eta 18%-ren bueltako jaitsi izan dute, Ruben Abalek esan digun bezalaxe, baina aldi berean biktima hauei laguntzeko telefonan dei gehiago jaso da. Hortaz, ze ondoretara beharko genuke? Bueno, beti esaten duguna, ez? Gauza bat dela salatzen dana eta beste bat dagoen emakumeen kontrako indarkeria, ez? Egoera guztietan badaude, izkutuan dauden kasuak eta azaleratzen ez direnak, eta egoera honetan ere gauza bat da salatu dana, eta beste bat informaziorako zerbitzura egin direzen deiak ikusi da gora egin daudiela. Naiz eta salaketak bera egin, hemen ere argitu beharra dago, ez, hasieran jaitsiera nabarmenagoa izan zala, eta hilabeteak aurrera joan ahala denuntzien kopuruen jaitsiera hori murrizten joan dela aurreko urteekin konparatuta, eta deien kopuruak gora egin du, horrek adierazten du arazoa hor dagoela, eta aurre egiteko baliogarriak izan direla informaziorako, aholku psikologikoa emateko martxan egon diren hainbat baliabide, ez da? Gogoan daukat pandemia hasi zenean egin nuen elkarrizketa batean esaten zenigula bizilagunen beraien papera ere garrantzitsua zela etxialdian gauden garai horretan indarkeria kasurik gerta ez zedin. Horren inguran balantzerik egin duzue, ze gertatu da bizilagunekin, ez? Arresko hori jasan duten emakumeekiko harremanean bizilagunekin ze gertatu den? Bueno, datuak aztertzen ari gara, baina segurtasun sailatik esan zigutenez, gora egin dute bizilagunen deiak abisuak ematen, eta inguruan ikusitakoa salatzen, kasu honetan emakumeen kontrako indarkeriaren susmoak egon direnean, ez? Beraz, jarrera aktiboa eskatzen genuen, beti eskatzen dugu gizartearen jarrera aktiboa, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko, emakumeen kontrako indarkeriarik gabe, eta kasu honetan ere
jarrera hau funtsezkoa dela agerian geratu da. Egiturazko arazoi buruzari gara hizketan, indarkeria matxistarena, baina zaintza gaiak ere aipatu dituzu lehen, eta badago aldagai bat berria dena itxialdi honetan edo egon izan dena, eta luzaroan ere gera litekena gure artean, telelanarena da. Telelanaren emaitza zein izan da? Emakumeak eta telelanaren arteko harreman hori nolakoa izan da? Mesedetan ala kaltetan etorri da? Bueno, nik esango nuke telelanaren inguruan oraindik asko dagoela aztertzeko eta egiteko, ez? Konziliaziorako neurri egoki bat izan daiteke, baina behar bezala arautu behar da, genero ikuspegia txertatu behar da, telelana arautzerakoan, emakumentzako trampa bat izan ez dadin, ez? Ezin duguna onartu da, telelanaren bitartez edo beste proposamenen bitartez emakumeak mundu lanetik baztertzea, ez? Horrezegatik funtsezkoa da genero ikuspegia txertatzea, zeren eta, inoiz bizi izan ez dugun egoera honetan, telelanak gora egin du nabarmen, aurreko egoeran, datuak kontuan hartzen badoguz, ikusten dugu zelan gora egin dauen, baina arazo batzuk ere sortu dira, ez? Emakume askok oso gaizki pasatu dute, era berean lana eta zaintza uztartu behar izan daudinean, ezta? Horrezegatik azpimarratzen dut arautzerakoan genero ikuspegia txertatzea funtsezkoa dela emakumeentzako trampa bat ez izateko. Haintzun ere, ministro kontseiluan dagoeneko lege asmo hori bera, telelanarena onartua izango da, edo onartua dago, sokrez banago pasaien ostiralean izan zen ministro kontseilu horretan. Zeskatuko zen dukezuk Espainiako gobernuari, Espainiako Gorte Orokorrean, orain araua egiterako orduan, nola txertatu liteke genero ikuspuntu hori telelanaren lana, ondo esan da, legea egiteko orduan? Genero ikuspegia txertatzea eskatzen dugunean, esaten duguna da kontuan hartu behar dela zein den emakumeen egoera eta zeintzuk diren euren behar bereziak, eta zentzu horretan arautzerakoan kontuan izan beharko da orain dagoen soldatarrakala, zelan emakumeak dira gehien bat esatikako kontratuek dituztenak, guzti gauza horiek kontuan hartu beharko dira, kontuan hartu beharko da baita ere emakumeak direla oraindik neurri handi batean zaintza lanetaz arduratzen direnak, eta hor ere zaintza banaketetan eta hauek erantzukizunez egiteko, horretarako ere neurriak jarri behar dira, eta telelana arautzerakoan ere guzti hori kontuan hartu beharko da benetako konziliazioa egon dadin, eta emakume eta gizonen artean banaketa orekatu bat emateko, zeren eta aurreko egoeran eta orain itzialdi egoera honetan agerian geratu da emakumeak direla gehien bat zaintza lanetaz arduratzen direnak, eta hori da aldatzen joan behar garena, eta telelanak ere honekin zerikusia du eta kontuan hartu beharko da. Azkeneko aldera, Landaide Andrea, esango zenuke itxialdi honek eta lor positibotik begiratu da bintzat, gizonezkoen kontzientziarik astindu du berdintasunaren ingurumari honetan, ala ez? Bai, nik esango nuke, aldaketa batzuk ere egon direla, aztertu beharko da noraino heldu dira aldaketa horiek, ezta, baina bai, nik esango nuke ikusgarriago geratu dela zaintza lanek duten garrantzia, eta behar duten, garatzeko behar duten denbora eta danon ekarpena, ezta, eta zein garrantzitsua den familia esparruan zaintza lan horiek era orekatuan banatzea,
eta horretan, bide horretatik joan behar gara, ez? Argi dago, zaintza lan esparruan aldaketa bat egiteko norberaren konpromisoa beharrezkoa dela, baina gero ere agerian geratu da, enpresen aldetik ere antolatzeko beste modu batzuk errestu behar direla, eta zerbitzu publiko on batzuk behar direla, guztion artean eraldaketa bat lortzeko arlo honetan. Izaskun Landaida, emakunderen zuzendaria, eskerrik asko beste bat arte. Zuei. Geratze bai, biztakoa da, Landaida Andreak esan digun bezala etxe, ez? Zaintza lanak areagotu direla etxe barruan, eta orain galdera nagusia da, emakunde zuzendariak esan duen bezala, ez duten zama hori areagotu emakumeen bizkarrean izan. Aurra zaindu behar direlako, izan menpekotasunen badaukaten lagunak dituztelako, dauzkagolako denoke etxean, izan etxeko lanak ere egin behar direlako, aurrekin eta horretan lagundu behar zailako, lana etxetik bai, baina beste zama batzuk zote diren areagotu edar. Duda gabe, gainera emakume askorentzat etxetik kanpo ateratzera lanera batentzako, inkluso arnasgune bazan. Eta orain, klaro, 24 ordu egoteanik, leheno hitz egiten zan batotan kontziliazioaren trampas, eta nik hitz egingo nuke telelanaren trampas. Ze telelana ondo baldin badago arautua, abantaila bat izan daiteke. Baina telelanak suposatzen badu, zure lana, gehi umen zaintza, edo beste dozein zaintza, gehi, trampa batean eroriko gara. Nik ez dakit, berak aipatu du, uste duela bai ez, kontzientzia hartze bat egondala, txikitzu bet, baina irutzen zain nire orain, ez dakit, osasun arloko langilekin eginda, bezala momentukoa bai izan dela, baina, klaro, ez da etorriko bi estetan ez dakizte aldaketa kultural bat, eta honek ere baita ere badauka lotura emakumeen soldatarekin esaterako, ez da? Aipatu duen prekaritatea eta enplegua eta bar, zein bueltatzen da, bai, lehenago etxera edo zenek egingo du zesi hori, soldata juena daukanak, ez? Askotan ez du konpensatzen, nola jongo naiz lanera, ez dakize soldatagatik, gero beste pertsona bat kontratatu behar badet, zaintza horretarako, beste emakume bat, por cierto, ez? Eta orduan, klaro, kate horretan, nik uste azpimar egin behar zaiola zerbitzu publikoi, bai. Soldata arrakala dagoen une batean, zaintza lanak nork hartuko ditu? Etxean bi soldatatik basuena daukanak eta soldata arrakala existitzen denez emakume izango da beti lan horien kargu egongo dena. Ze kontzientzia piztuko da honen inguruan gizonezkoen artean, Jon? Bai, ezakit auzi nagusiak gizonezkoen kontzientzian dagoen, baina ojala, ez, Eiderrek esan duen bezala, eraldaketa kultural horiek ez dira egon batetik bestera gertatzen, eta are gutxiago, azkenean, segurazki egiturak eta sozialan ez delako aldaketarik egon ez behintzat zentzu baikorrean. Izatekotan, hemen apuntatu da bezala, kontrako zentzuan izan delako, eza? Desberdinkeriak handitu baldin badira herrialde eta auzo eta klase sozialen artean, ezerk ez gara maza pentsatzera, hori ez denik gertatu gizon eta emakumeen arteko harreman egiturazko horietan, ez da? Eta zaintzaren nik uste oso adibide ona dela, baina parte lanaren egituraketan lanpostu prekarioenak emakumeek betetzen baldin badituzte, eta horiek baldin badira nolabait gehien sufritu dutenak pandemiak ekarritako krisi hori, logikoki deduzitu dezakeguna da, horretan aurrera pausua baino atzera pausua. Ez orduan, kontzentziaz gain, politika publikoak beharrezkoak izango dira, egia da kontzientzia horrek lagundu dezakela bultzatzen debate politiko bat, hori egia da, baina azkenean erabaki politikoiek hartu beharko dira, eta lehentasunak jarri beharko dira, itxura guztien arabera, murrizketak datozen garai batean gainera. Lege asmo hor dago behintzat, ez? Espainiako gortetara iritsiko da, zeska diezaiokegu lege horri, Iñaki? Ikusiko da, ez? Asteko, aurreko asteburuan, sekulako borroka egonda feminismoen adarrez berdinen artean saretan gutxienez, ez? Datozen lege aldaketei buruz, ez? Nahi dut horre feminismoaren baitere badaude talkak, ez? Eta nik aurreko asteburuan jarraitu nituen eztabaidak eta izugarriak izan zian, nik irakurritako batzuk, ez? Baina nire ados nago hemen entzundakoarekin. Zan nahi dut pandemia honek agerian utzi ditu hainbat eta hainbat gabezia, ez? Arrakala, soldata arrakala,
arrakala, prekaritatea, zaintza ereduan dauden zerak, gabeziak, eta gero, indarkeriarena hor dago, nik goratzen dut, pandemiaren hasieran eman zitzaizkigun datu batzuk, esaten ez zegoela horrelako zerarik, beldur bat zegoela, zegoelako igoerak egongo ziela, eta baina baita ere gaztigatzen zuten, esaten zuten, deiak ez egoteak ez du esan nahi indarkeriaren arazoa gutxitu denik, eta nik uste dut orain poliki-poliki agerian geratzen ari direla, hainbat eta hainbat datu indarkeria areagotu egin dela, indarkeria matxista areagotu egin dela pandemia honetan, eta gauza bat izan dela, egoera jakinen arabera, salaketa gutxiago egotea une batzuetan benetako errealitatearekin. Nik uste dut pandemia honek hainbat eta hainbat gabezia utzi dituela agerian, eta hau ez dela txikiena. Ziko da, hemendik horre ere feminismoaren gaia nola agertzen den kanpaina momentuz. Baina feminismoaren barne eztabaidak ez daka zerikusirik. Ez, lege aldaketa, zaintzaren auziarekin. Oso interesante eztabaida hori, baina baina galdera egin dit, hain zuzen ere, Madrilen onartu behar den legeari buruz. Nik erantzun diot, galdera jakin horrek. Eta gero ja, bueltatu naiz, baina galdera jakin bat egin dit. Eta galdera azpimarragin, gani galdetzen duen, feminismoa zeleko izango duen kanpainan ere, ez? Gai moduan beti ateratzen, momentuz ez da horrela gai nagusi moduan atera, transversala izan behar duelako, ez? Politika guztietan ere, hori horrela ulertzen dugulako, ez? Baina ez da momentuz behintzat askorik hitz egin zentzu horretan. Bueno, claro, pegatina bezala erabiltzen baduzu, nik uste, eta nik ez daka seme alabarik, baina, bueno, ni alderdi politiko batetako asesora aholkulari izango honet, hau izango egunero errepikatuko nuen kontua da, ez da, ez emakumen kontua, ez gizonezkoen kontua, da, zaintza kontua, zaintza gabe ikusi dugu, ez dagoela inolako aurrerapenik, baina hori jarri berdia zenbakiak horren inguran. Kontzientziazioa oso ondo dago, baina kontzientziazioa aldatu barrute enpresak, aldatu barrute administrazio publikoek, eta ni adibidez hor Eskandinaviar, oso orokorra Eskandinaviar ere esatea, baina nik uste guzti horiek, zerbitzu guzti horiek estatuak eman behar dituela, edozein zaintzarako. Gero zuri, konpensazio bat edo eman aldizute bai, etxean zuk egiteko zaintza hori, baina bidea hori izan behar dugu, eta nik uste oso eredu mediterranea dugula horretan. Horren, familiaren baitan gera dadila, printzipioz horrek ez dauka arazorik, baina badakigu familia esaten dugunean, ia beti jarraitzen du emakumezkoa izaten, ez? Orduan, nik aholku bat emango banu, apustu egingo nuke zerbitzu publikoen baitan bideratzea. Eta feminismoaren eztabaida beste pare bat ordurako. Bai, jakina, ez zaintzaren ingurukoa. Esan duzuna, entzuten ere dator gutxi gora, beraz, emakundek bera kaleratu den ikerketa batean, Julio Kotxiak eta Estitxu Garaik eta Zuriño Rodríguez garren bat, orain ez dugu bere izena, eta barkatuko baina ez, egin duten gogoetako bat hori delako, ez? Eredu mediterranea replikatzen da, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan kasu honetan, eta eredu horren aldaketa eskatzen dute desfamilizazioaren bidetik eta beste kontzeptua desmerkantalizazio uste dute oso gresponimanago hori zen. Eta oso mamitxua da, eta oso sakona, harri ere begira egotea ziurrenik merezi du. Edozein kasutan, beste kontu batzutera etorriko gara,